txikitatik, ikastolan hasi nintzen txikitatik euskaraz hitz egiten, eta egia nire inguruan, lagunen inguruan beti euskaraz hitz egin izan deula, bai kuadrillan eta bai klasen, eta bueno, nik uste lotura ona, egia etxean gurasoek ez dutela euskaraz hitz egiten, baina nahiak eta biok beti saiatu gerela euskara mantentzen, eta baita lehengusu txikiekin orain, eta bueno, beti eukidet lotura txiki hori, naiz eta munduan zeharrez, bueltaka ibili, eta inkluso realean, egia da realean orain atzerritar asko dazkagula, edo Espainiako jende asko dakagula, baina beti euskaldunak gure artean euskaraz hitz egiten saiatzen, Bai, beti egia da, errealetik ere saiatzen dela bultzatzen, gauza haiek ematea beti kantitate berdina egotea, euskarazko galderak eta erderazko galdera guretzat bere azkenen onuragarria da, zeren, esan bezala guri bai interesatzen zaigu eta gustatzen zaigu gure hizkuntza mantentzea, eta alde horretatik nik uste errealetik asko bultzatzen dela hori ematea. Bueno, ezakit, nik uste golan hizkuntza mundiala dela, ez da gola hizkuntza zehatz bat, baina bai, nahi zelai barruan batez ere euskaraz hitz egitea gustatzen zait, zeren iruditzen zait zerbait desberdina dakagula beste taldeekiko, eta hori bai aprobetxatzen jakin behar dela, eta zelaian gustatzen zait euskaraz hitz egitea. Bai, guztiz. Esan bezala guk klubetik eta guk jokalariak hori bultzatu nahi dugu, azkenen gure herrian, gure klubean euskara bultzatzea, euskaraz hitz egitea, eta hori onuragarria da. Taldean geroz eta euskaldun gehiago eukitzea beti pozgarria da, eta esan dizuten bezala, guretzate bai beste tresna bat da, besteengandik desberdintzen gaituena, eta erabili behar da.